Bakoki Faktoriak ekoiztutako podcasta. Marruma kulturala. Bagaixo, ongi etorriak Marruma kulturalen podcast berri batetara. Hemen daukagu garkoan gurekin Pascal Irigoyen, Xak proiektu aurkezten. Justo garko kontzertu akustiko elkarrezketatu hau korrikaren baitan egin dugu. Eta, bueno, ea zer itzen zaizuen, lehenengo kantarekin hasiko gara, Arrailduretan. Erortzen ez zauzkitan Pujuskak beginetan Zonbat itzal inguruetan Xakur beltz bat ondoan Nahasi zauku tropan Somila eta errabia oan Tagun jendearekin batera Ipajeki alderat Haien multsoaz babesteko Gure eskuak batera Ajoketan izozturik den bihotzaren txeka Tagu iguzkiaren azpitik Ipajeki alderat Eguna mendian gibelean iragaiterat Atzoko hilargiaren arrastoen txeka Paretetan goraka Doi eskapigira Urkiondoak mainatzen egekan Tagun jendearekin batera Ipajeki alderat Haien multzoaz babesteko Gure eskuak batera Ajoketan izozturik den bihotzaren txeka Tagu iguzkiaren azpitik Ipajeki alderat Eguna mendian gibelean iragaiterat Atzoko hilargiaren arrastoen txeka Olerkiak utziko ditugu Mundunen ajailduretat Botatzen dugun boteiletan Olerkiak utziko ditugu Mundunen ajailduretat Botatzen dugun boteiletan Olerkiak utziko ditugu Mundunen ajailduretan Botatzen dugun boteiletan Olerkiak utziko ditugu Mundunen ajailduretan Botatzen dugun boteiletan
Ze polita, bueno, disko berriko lehenengo kantua dau, Arralduretan, nundik dator edo, nundik ikusten duzu, ze irudi? Irudia initz, nahasi nituen kantu hortan, eta idatzi nuen momentuan, senditzen nintzen kantu genitzak aintzina abiantzire momentuan, senditzen nintzen berdin nora ez afektibo batetan, baita ere nora ez politiko batetan, berdin dena gauza nahazten ziren ere, baita ere adinari lotutako aldaketak edo, eta hor planteamendua da, nora ene bizitzako nora ez hortan implikatzen dituen lagun guziak hartzen dituela nirekin, eta goazen egitea gaupas bat, eta gero goazen egitera, goazen gero mundua guzterat. Oin ez denak batera, eta goazen, ez dakit, lagunen artean, aintzina mundu hau ondoratzen ari da, eta goazen gaupasez mendirat. Ez dakit, holako zerbait. Holako zerbait da idea. Bueno, oso positiboa da, lagunekin egotea azkenean, horrela dena erortzen denean edo, pues, mezu polita. Bai, bueno, saio hau, orain musikaria zuzarenez, beti antzeko moduan hasten dugu, batzuetan talde batzuk etortzen dira, eta batak bestearen burua orkesteko eskatzen diegu, baina gaurkoan zuri tokatuko beharko zaizu. Nor da Paskal Irigoyen? Ni Paskal izeniz, 37 urte ditut, hain izan moño losen biziniz, eta musika munduan ibilkiniz, orain urte batzu, proiektu ezberdinetan, eta hor, sak proiektuarekin iniz. Horrengoz nahikoa izango da hori, baina proiektu ezberdinetan sartuko gara gero, proiektu askotan ibilitako pertsona zerata. Eta gero beste galdeiatxo batola, pixka bat denok ezagutu dezagun Paskal, nola hasi zinen musika munduan edo nola iritsi zen musikaren mundua zure gana edo ez dakit? Aita kantuzari zen talde batetan, eta etxan bazen bere gitarra eta txipitatik nik arzenakon gitarra. Eta gero garazin, lehenik Ostiabajen musika eskolan ibili nintzen, eta gero garaziko musika eskolan. Eta hortik klasak hartu, eta ikasle, pentsu gure belaunaldiko aur gehienak pasatu girela garaziko, garazi aldeko aur gehienak pasatu gira musika eskolatik. Eta hortik gitarra landu nuen, eta ikasi, eta gero lagunen artean taldeak muntatu. Ama 2-3 urtetik eta segina biltzen lehenik aurkatu txapelketarako, ni gitarra jotzen nuen eta lagunak kantu zari ziren. Eta gero lagunen artean proiektu ezberdinak muntatzen hasi ginen. Zein izan zen zure lehenengo taldea edo montatu zenuten proiektua? Hola, talde ofizialena jenen dugu 667 taldea. Eta punka egiten ginen. Punka, metala, ginen influenzia ezberdinak denak. Lehen nintzen gehiago metaleroa edo, eta bazien beste batzu taldean gehiago punkagoak. Ska iten ginen, piskat denetarik iten ginen, bertxoa initz da. Ongi. Orduan, eukitzen duten hasiratikan hor, musika eskolan zonetenan, taldeak sortzeko inertzia bat edo sortuko zan, azkenan jende ezberdinarekin elkartuko ziren, eta denak bertakoak izango zineten edo, musika taldea sortu zenutenak. Bai, eta guretzat ere, hori nik 15 bat urte nituen 2000 urte horietan, eta lehitut berreki artikulu bat hori buruz, eta mutiko bezala identifikatzen ginen usu jok esenari dena gizonez betea zen, eta beraz leku bat topatzen ginen guk ere mutikoek ez ginere kirolari edo lako ez ginerarik formatu batetan txartzen, beste horretan txartzen ginen, eta inertziaz horretan txartzen ginen, eta musika taldea hain sortzen ginitu, amena batez ere mutikoen artean. Eta hori zen garai horretako giroa, gaur egun gari super presente dena, bai. Eta gero, esan dezun bezala, metal mundutik edo etorri zinen zu, hori zure musika gogokoena zen hori garai horretan edo? Bai, metal
nintzen super gehiago metal bat, Euskal Herrian entzuten zen metal bat, egin abaitu Behitxajak, adibidez referente bat zen, nahiz eta metala zen egiten zutena, nahiko melodikoa gelditzen zen, edo etzien sartzen desmetalaren gauzetan edo. Eta gero gure inguruan nahi nintzen zuten zen Gojira taldea. Zein? Gojira, bai. Eta beraz hori hortik ere pixka pasatu nintzen, baina nintzen sobera sartu ere. Beraz metal hortatik pasatu nintzen, eta gero hartkoja tope, nik metalean gehien maiten nuena hartkoja zen baita ere, dena pixka zaintxua da, fite doa, ez du behar jolako teknikarik eta zehaztasunik, eta hartkoja eta gero post-hartkoja, horrekin zonitugu bai. Gero izan dituen beste 38.000 proiektu ditatikan, igual metala gehien landu zuena igual Tud izango zen? Tud musika taldearekin duten bertsioak iten giniten. Ginen beste talde bat Totem deitzen zena. Eta Totemekin baina hasten ginituen desmetal, hardcore, batez ere desmetala eta hardcore. Bateri joleak Gojira entzuten zuen tope, eta gugiago dut. Beraz, pixka bien arteko nahasketa bat egiten ginoen hor. Zer hona. Ez dakit, pixka zuek ere galdera, emate hori bakazuela, zegar pixka berde etorren ez. Baina, nahi baduzu, urrengo kantarekin jarretuko dugu, baina jarretu horretik errekan. Errekan ze errekatan edo zer bau? Oroak disko untako kantuetan txartu ditut idei bat, baina gehiago gehienetan. Eta hor dira, momentu zoriontsu batzuen metaketa batzu egin dago. Bale, bikain. Horako zer bai. Nahi dezune, lasai. Errekan, nahi dezune, Azkalen azpian atxikirik Aizeak egin du bere bidea Lili bat ahipuskan dardarka Eta kidura gure baitartetan Denbora izoztu da Auge gainean patinatzen dute Isiltasunaren ahbainaren gibelean Mundu bat entzun diteke Tabarnean Koloretsuak dantzan hautsontzi loratuan Riure ezagotz, naiz nahi orain Lorputzen dirdirak ejekat eta jidura gure beitartetan
artetan Bueno, esan dezakegu Garaziko musika eskolan oso ondo ikasten zenutela, jotzeko modua daukazun Pascal. Bai, eta, bueno, pixka bat hasi gara ikutzen zure proiektu ezberdinen bide hori edo, baina, bueno, hola laburrean edo esplikatu nahi baduzu gugu denok pixka bat eskema mental bat edo egiteko, nola zenbat proiektatik pasatu zera edo nola izan da zure bilbidea edo? Ez dakit sobera, ez dakit gara bat zuzibiltzen nintzen 5-6 taldeetan behar momentuan, eta gaur egun ere uste dut. Eta oroak gehienetan xede aman komunak sortzen dira lagun edo ezagunen artean, eta gero horiek entzinara maiten ditugu, eta beraz musika talde bakotxak galiten du denbora, eta gero gehienetan ateratzen da zerbait, eta hori jotzen dugu, eta gero momentu batez berriz urkuntzen gira, eta beste proiektu batek hartzen du segida, edo piskatu hola ibiliniz azken 20 urtetan, azken finean proiektu ezberdin frangotan, eta sorkuntza taldeetan izan dira hori 6-7, Totem, Bilau musika taldea, Zezenaren taldea, Bloin, Xak, nik ere bakarkaen izinean atera nintzen disko batzu. Hori galetu behar nizun, zure disko batzuk, esan dezu, Pascal Irigoyen izenean, nidaki dala Kontsumo Orkestra azkeneko izango zan hori igual, hori 2018ko da izango da dola? Bai, 17koa. 17koa, eta lehenago baituzu ere... Lehenago atera nuen besteat, Lau Sasoinak, hori ez dut deitzen zena, eta ez dut ezak internetan atera nintzen behiuna ale eta inguruan saldu nituen. Hori pasatu beharko diguzu. Bai, ez da galerik. Zu daukazun arazoetakoa da, etzerala erraz konformatzen, zure kontuekin, kantuekin, eta bai egia da, horrelako lehorte bat edo izan dela, bai zure proiektu pertsonalean, Kontsumo Orkestratik ona, eta batean, okerrez balimanago behintzat, zure kantuak egiteko asmoazen daukan berriro igual zure izenarekin, baina batean hartu eta Xak bezala, naiz eta talde baden, nik uste badela talde bat, Xak, baina bueno. Bai, astapen, hasi nintzen ene izenean hori 2014an kaleratu nuen disko bat, eta pixkaten izenean kontzertuak emaiten taldean batez ere, eta gero bakarka, eta gero bietatik, eta 2008an hasi nintzen disko behi baten ideiarekin, banituen hori ideia frango, eta gero jintzen COVID-a, jintziren behar momentuan ari ginen filma bat garatzen bainolet, ditetako filma bat maiarekin, dibarnerekin, eta horrek hartu zaukun alimaleko denbora, eta ene bakarkako disko horrek edo bakarka edo ene proiektu horrek hasteko beranta hartzen zuen beste proiektu batzuk lehentasuna hartzen zutelakotz. Eta... Nik uste hor, jota ditzezuna zen jada ezinela identifikatua sentitzen kanta horiekin edo lako zerbait edo beste modu batera egin nahiko zenituzkela ondoren. Zein kantarekin egin ez? Ez, prestatuta zenitun kanta horiekin edo? Bai, azken finean, diskoak grabatu dugu 2024an, beraz 4 urte pasatu dira, eta diskoan diren kantuen, badira 6 kantu, 3 kantu nahiko zahak ziren, eta azken 7 urtetakoak janen dugu,
eta hiru kantu aski freskoak, aski behiak, justoki. Behar bainoan ere esen ditu zerbait enintzela ari disko bat egitean, ora justo nituen artxibo horiek plazaratzeko, baina zerbait aktualaren nahi esen ditu hortan. Eta momentu hortan ere, hasi nintzen lehenago dia galdezka, piskaten izenarekin aritze hori nahi non kendu nahi non aldatu. Eta beraz izan ziren beste saiakera batzu, emanetan bizperu konzertu piko izenpean, astapen batetan. Eta gero seinalatu zatatel piko, hainiz gauza izan zirela, baita ere filma bat ejoinari buruz, eta enon sobra. Nahi izen bat ez zona sobra zentzurik, eta hori super konotatua zela, beraz, hori aldatu lehen, eta xak. Eta xake badu ezakite esaeraren bat edo esan nahi den bat edo? Ez du esan nahik, Paskalen atxemaiten diren letra batzu dira, eta horiekin indut hori, aski motxala eta... Bai, polita da, xak. Bai, Bloine bezala, galetu dezaket ere Bloineren izenari buruz. Bai, berdin, baino leten ziren letra batzu hartu ditugu, eta... Bai, hori egia esateko, bai, azken aldean gehiago ibilizatzen Bloinekin. Bai. Baina, bueno, gero bitartean ere beste zetalderekin ibilizera... edo dantza emanaldiekin ere ibiltzen zera? Bai, hastean antzitut bitalde txost eta fifita, barekin ere ibili nintzen. Bai. Eta gero ejomerietan ibili nintzen, erriko pestetan ejomerietan gitarista dozez saxofoian. Eta gero frigo, badugu talde bat, kontzertu talde bat, berriz hartzen ditugu kantu famatuak, Shakira eta lako hausak eta hitzak euskaratzen ditugu. Eta pixka gure tontakeriak kantatzen. Ona. Bueno, tontakeria esan dezula bezala, ez ezenaren taldea hori ere, erokeri bazen hori ere. Jarraitzen dezu horrekin edo baduzue? Ez, pasaren urtean eman ginituen hiru kontzertu. Berriz formatu ginen, joan den urtean. Eta ez, geroztik ez dugu besterik eman. Momentuz pausan gira eta ikusiko egun batez nahi badugu berriz joko dugu. Seguro bai. Ez dugu presiorik. Bikai. Eta gero, bueno, instrumentuekin ibili gera, baina hori biolina ere gotzen duzu. Ez dakit hasi zinen gitarra izan zen zure lehenengo instrumentua, baina biolina ere... Bai, biolina hasi nuen 15 urterekin. Erosi nituen Jan Tiertzenen bidisko. Bueno, zure oso fana zera, Jan Tiertzen. Bai, superzale. Ez gauza guztietaz, ez ditu bere disko guztiak maite, eta baditu pila bat berazko. Obere. Eta zuzenekoak erosin azkon, eta badu kantuat bibolinan, eta hasi nintzen, ez dakit nahi nuen kanturi jo, piskatu obsesionan alazen gauza, eta hasi nintzen ikasten, eta hortik sartu nintzen. Eta baita ere, saxofoia. Bai. Saxofoiarekin nola izan da? Saxofoia, aspalditik bauen erakartasuna tipitatik saxofoiaren zat. Aski zoroa iduritzen zizatan mundu hori saxofoiarena eta instrumentu hori dena gauzekin. Eta gehienetan ibili izaniz ere txaranga batzuetan edo jauterietan edo musikari. Eta beti gitarra elektrikoarekin nintzen. Eta nintzen bat ere erososen nintzen nahiko musika tradizionala jotzen ginuen kajikan, eta ni super jageria nintzen gitarra elektriko batekin, eta batzuek egiten zataten, ostia, hori da berdena, eta beste batzuek kontrarioa. Nik azken finean gitarra jotzen ene tresna zelakotz, eta amplifikatu behar nuelakotz. Eta biskatorekin asperturik, hasi nintzen saxofoian, hori izan zen pausu bat, txarangan aritzeko, edo kanpoan aritzeko, saxofoia harina da, ez duzu amplifikaziorik behar, eta... Ez du behar. Eta ozune hor heldu egetera, eta tradizionari on edo kalteiten duzun, eta... Ona. Bale, bueno, jarretu ezakegu hitz egiten nahi badezu, zu musikaria zera, musikaz bizi zera, eta kontatu igual pixka bat zure egunerokotasuna edo nola izaten da, zure astea edo? Ez dugu aste honetan, adibidez gaur igandea gira,
Astelean etxean izan izlanean, etxeko obra eta etxeko gozetan. Bai. Aste artean joan gira Bilaka konpainiarekin, Bilaka dantza kolektiboarekin pieza bat badugu bezperan ditzen dena. Ez aste artean abiatu gira, aritu gira Brive eta Albi hirietan, Frantzian. Bai, ezakit. Eta atzo atxaldian itzuli gira etxerat, atzo atxaldian pasatut gaurkoa bizperu aldiz, eta etxe meste urja batzu, eta gaurko nahi jeniz. Bai. Bai, hori, karo, azkenean bira izango dago horrena jutea, datortzea, eta agenda nola, baduzu jada agenda edo mendikan hilabete batzutarako dena prestatu. Bai, eta super zehatza izan behar da agendarekin, hor 2007ko maiatza arte gauza batzu sartu zauzkigu. Bai, proiektu ezberdinekin. Eta nik aski maite dut, hori, bermomentuan eskertzen da ere batzutan ez dakizularik zer gertatuko den ondoko egunetan edo. Bueno, okiko dituzu ere egunak libreak batean, eta ongi. Ona. Gero hori, nahi batzu ere esplikatu lehen galetu dizuan bezala, egoaldeko jendearentzako igual ez du ezagutzen, baina intermitantze sistema hori Frantziako estatuak ematen duena, kurioso izan daiteke jakiteko jendeak nola funtzionatzen duen. Intermitentzia sistema, badustu 25 bat, 20 bat urte hasteko Frantzian martxan dela. Eszene gainean ibiltzen diren artista eta teknikarien sustengatzeko manera bat da edo estatutuz bat da, jaren dugu. Eta berrituzu urtean frogatu hainbat kontratu, berrituzu egin 23 kontratu, simplifikatzen dute, 23 kontratu urtean pagatuak minimo batekin, eta horiek baldin badituzu, ondoko urtean langabezia onkitzen duzu. Hori da. Beraz, guk urteero hainbat kontratu bete behar ditugu ondoko urtean langabezia onkitzeko, eta kontratu eta langabeziaren artean lortzen dugu lantxari bat ateratzen. Hori. Eta langabezian zaudenean, aldituzu kontzertuak eta eman ere aldi berean? Bai. Horrek urrengo langabeziako kontatu dute edo? Bai. Ongi. Bai. Ondo dago, sistema hori, hobeto daiteke ez aski, baina, Bai. Hor, azken Ado gehi urte, hasi zirela 2003-tik, hasi ziren hasiera batetan ordu gehiago eskatzen intermitente izaiteko, gero diru gutiago emaiten, guti gora bost urte guziz kentzen dakote zerbait. Edo ordu gehiago frogatu behar duzu, edo beste izan lan gutiago, diru gutiago kiko duzu, beti lege behiak egiten ari dira poliki kentzeko ez dakit, komplikatzeko estatusaren lorpena. Bai, ezagutzen ez ere jendea igual ez dela iristen minimoietara eta... Nekez iristen dena ezagutzen dut. Gaur egun ez dena iristen eniz konkretuki kontaktuan izan, baina badu orain urte bat, pasa Frantziako estatuak lujaldei diru hainitzaz gutiago emaiten duela. Beraz, lujalde batzuen erabakia izan da hasieratik kulturarentzat diruak entzea. Eta lujalde batzuek dute osoki. Egunetik 0 pasatu dute. Beraz, finantzatzen zituzten konpainia batzu, eta konpainia horietako pertsonak intermitente ziren, eta horren ez dira gehiago. Eta... Beti beldur dugu eskuin mutuak enduko dola estatus hori, eskuin mutuak, azken finean, eskuin mutuak ez da horreinik poderean, baina bere logikak aplikatu direla, edo kulturarentzat diru gutiago eta armamendurentzat gehiago. Bale, bikain, nahi badezu jarrituko dugu? Orain izar bat etorriko da. Gero galetuko izut nahi badezu, letrari buruz.
guzi izateatzen izak baten seka, urrundik deitzen nu. Etxegileko lanuetaik, zeruan gordeka. Ahas guzi izateatzen izak baten seka, ak ikusten otenu. Trenbidez ahetaik, ilunpean korrika. Berdin zautak ikusten jenez, ene bahmean senditzen dudalako. Izateatzen izak baten seka, naiz arte iraunen du. Ajo papuskak ukatzen, zaien adajetan. Berdin zautak ikusten jenez, ene barnean senditzen dudalako. Tabadak itxegituko nukela, gauaren beste puntaraino. Zilobeltz, ala ipajeko argi, dena emaiten dakot, ene izahari, ahotsoekin, oiukaitxa saizeari, azken argi izpiak, hausikiz gauari. Zilobeltz, ala ipajeko argi, dena emaiten dako, ene izahari, ahotsoekin, oiukaitxa saizeari, azken argi izpiak, hausikiz gauari.
Bueno, ze polita. Bai? Izarra badaukazu, peskat. Zer? Izarra badaukazu. Bai? Bai. Bueno, instrumentuetan zaritu gera, eta galetu nahi zuen beste instrumentu bati buruz, dela zure ahotsa. Nola, zaile makokik esan ditolako galdera bat, nola bilatu zenuen zure ahotsa edo ea nola ze harreman daukazun horrekin? Ba, kantuz hasi nintzen edo ginen, inguruko gehienak mikrofona batetan, gure taldeetan ez baitzen kantaririk. Eta beraz kantariak eskaz ziren, beraz denek hartzen ginen mikrofonoa eta kantuz, gajasika, ba, eta poliki zerbait ikasten da, manan gitarrarekin nahiko lasainiz, aldiz hautsarekin kostatzen zata gehiago eta lan gehiago eraman behar dut kontent izaiteko. Zerbaitetaz edo. Bai, zaila da, hautsa gu. Bai. Zagit. Eta ez niz kantari senditzen ere, eniz senditzen beste batzu diren bezala kantari edo, nik gehiago gitarrista senditzen niz, eta batzutan gainetik kantatzen dut, gehiago aheman hori dut hautsarekin. Hala ere, hautsa, zure hautsa daukazu, esan behar nuen berezia, baina ez da berezia, baizik eta berezko hautsa badukazu, eta berezia da, ere zure abesteko modua, ez dakit niri behintzat, ez dut beste inor ezagutzen antzeko abesten duenik edo, eta gustatzen zait asko. Bale, bikain, gero ere? Barkatu, esan dezu Peruren, Peru entzuten. Bai? Ez? Galdetzen duen norbaitek Peru galbeteren antzak hartzen dizkiola abesteko modari, bueno, posible da, agian... Peru lortzen du, aguduetara joaiten egeski, eta badu guk buruko hau txartzen dugu frantzesez bodutet, ez dakit. Bai, buruko hau txada. Bai, buruko. Eta beraz badu hori eta faltsete ejaldoi bat, eta ni horretan supermugatua senditzen iz. Bai, atxamen? Bai, Peruk egiten dena da, hori buruko hau txarekin, azkenean da proiektatu goian eta falsete bezala, baina zu bai oso gora iristen zerela da berezko hau txarekin. Hori adidez Peruk egingo duke. Ez dakit, bai. Gertatu izan, Peru eta abiak batzutan nola konfonditu gituzte edo pixkat behar, ez dakit, jagira ahgalak, hola, eta gertatu izan da behin kontzertu bat nuen errekale horren, eta ez egizuten Paskal irrigoien, eta Peruren argazkia. Bai. Gertatu izan zauko, holako. Bueno, gainera biak mukuru kolektibukoak ez erat, hori aipatu nahi nuen, hori nolatan izan da mukururen asunto guztia? Mukuru sortu, hori 2018an sortu zen, hemen da ere Josu nahi boruk lagundu momentu batez edo zuzendu ez dira. 2018an sortu zen, eta ustot kaskezurrek deia bat zuen zigilu edo ideia bat buruan ora mukuru izenekoa. Eta lagunen artean aipatu zuten, eta egintzen bilera bat hori 2018 hasieran Euskal Herriko musika talde eta bakarlarien artean ora gominapean handi bat luzatu izan zen. Eta segida okandu bileraz bilera, eta antolatu izan ziren ere mukuru festa batzu, biskat kolektiboko musika talden inguruan batez ere. Eta gu bildu izan gira urtean bizpairu aldiz guti gora bera, azken aldietan gutiago. Baina guretzat balio dauko ere, simpleki ez ere bakarrik izaiteko, azken finean musika munduan askifite bakarrik zira edo ez duzu baitugu lagunak denek, baina nuntxada ere beste pertsona batzuekin ez da baidatzeko espazio bat okaitea zure kezken adieraztekoa edo eta pixkat funtzio hori bete izan dauko orain arte, mukuruk, orain artean. Bai, positiboa da oso. Eta elkar laguntza azkenean, nire esan dugun bezala, mundua arrailtzen ari denean, lagun artean egoteko pixka bat. Eta gero beste gauza gaitu nahi nintzun ere, korrikaren arira ere, baina pixka bat ere, hizkuntza trabarik edo ikusi dezun ere, zuke hizkuntza oso arraro batean hitz egiten dezulako, zure euskera horretan. Ipajaletak ez jarrozko hori. Benafarreraz edo, baina nola sentitzen zeran zu ere horrekin edo kantuak egitelako orduan?
Ez du galdera iposatzen ene buruari. Ez duzu... Hortan... Ez oso galdera tipikoa, ez daka igual zentzurik galdera hori egiteak, azkenean zure hizkuntza da, zure ama hizkuntza, eta, bueno... Gehienetan frantsesek daukute ere galditen, zendako euskaraz kantatzen duzu. Hori da. Orain euskaldunek galdite matate zendako basen afartagaz kantatzen dut, Bai, bueno, eren galdetut makokik adibidez, edo Bizkaiara juterakoan edo, era hizkuntzaren horitzen dezuen alako muga bat edo, ez dakit. Nik uste ez baina, bueno. Ez, nik ez dut uste, eta ez eta Euskal Herrian, ez eta Euskal Herritik kanpo, ez eta... Euskal Herritik kanpo bai gertatzen da, Frantzian batez ere gertatzen dira gero bukaeran, Oaxak edo Oax frango hizkuntzari buruz. Bai, oso kezkatu haude horrekin, Frantzian. Bai, super. Frantsesa ez izatearekin. Bai. Eta ez beste gizan, Euskal Herrian, ez sekuran. Bikain, gero ere, aipatu nahiko nuke ere, zu baduzuela xuka, hori ezakit jendeak ez da gutzauen ez duen, igual polita da aipatzea nahi bako bazenu. Bai, xuka guretzat, tokatan oka diren bezala nahiko zirkulu, konfiantzazko zirkuluetan erabiltzen diren tokatan oka guk ika. Bai, erregistroak. Bai, xuka berdina da, eta hori erabiltzen da garazi hostibarri inguruan batez ere. Senafarko bailara batzuetan. Bai. Eta... hori ez dakit gehiago zehat. Adibideren bat edo jarri nahi badezu edo? Untxa xiria bainat. Ni bai. Untxira, bai. Bikain. Bueno, oso polita. Sonoridade aldetik ere oso berezia da, xuka. Bai. Vale, ez dakit galdera askoz gehiago, ez dakit, nahi badezu... Beste kantu bat... Meteoaz jarrituko dugu? Bai. Eguna ari da gauak oino galdu du ele gaina argiak jotzen du eta nik ez du nahi sartu. Negua ari du Simurrak izoztu Zure aldean ilargi bat duzu Atzajetan nahi nuke berotu Ejekak gainditu Gure baitan nola gelditu Ahaitzapenak urak eraman ditu
Ze polita den kanta, Hemen gaina diskoan ere amabitxokakoa erabiltzen duzu. Bai, Hori amabitxokakoa badu olako, nik ez dakit, hemen Euskal Herri mailan zu ikusten zaitut batez ere horrekin jolasten. Nolatan ezagutu zenun amabitxokako gitarra? lagun bateko zuen salgai, eta erosinakon, eta, ora, etzen izan, saiatu nuen, eta, zuntza den, eta hortik erosi. Eta nabaritzen da, baina, bueno, ematen dizu sensazio ezberdin bat jotzerakoan akustikoa edo seisokakoa edo amabitxokakoa edo... Bai, gerozta gehiago super gitarra elektrikoa zaren zohuntzen gerozta gehiago vibrazioa eskaz baitakot. Bai. Nik super gerozta, bada aspaldi bautala instrumentu akustikoen maitasuna onditu zatela, badu urteak, baina gerozta gehiago konektatuago senditzen iz, hasteko amabixokakoarekin gorputzaren kontraleek imaiten ditu vibrazio gehiago, eta ez dakit betetzen du, ere soinuaren senditzea zuzenean gorputzaren kontra bizik maitot. Ba, oso soinu berezia da. Jotzerako pixka gogorragoa dagian, jotzerako, baina bai, polita. Eta gero, garatu nahi zunari hori komposak eta prozesuari buruz. Ziura aski ez dezu izango bat, edo balin badukazu nola sortzituzu kantuak. Gero ez da, sak hor disko hortarako, entxatu niz, inala kantua bukatzen maketatzen hasi haintzin. Hasi haintzin grabatzen gitarra bat, gehitzen ez dakitze, betiko joko hortan, biskaten baiten du joko bideo bat hortan hasten zireka, gehitzen alduzu hori eta dena. Entxatu niz disiplina hori atxikitzen, eta inala bukatzen gitarraren zatia melodia eta hitzak inala intzinatzen. Eta hori behin zenuela, taldekoi erakusten zenien Bai. Jada kanta bukatuta bezala, ez? Bai, nik egin itin basu eta bateria zatiak, bai? eta basuan lasai agoniz baterian gutiago, beraz, Juleni bidarin azkon kantuak bateria gabe, bai? Berak intzuntezan eta berak asmazezan zerbait, gero entzaiatu ginuen, eta gero konfrontatu ginuten bere ideiak eta beneak, eta eskatola. Eta bereak irabaziko zuten, noski baiet. Bai. Eta basuarekin orduan, zuk esan ziren aianderi zer jo gutxi gora bera? Gehien bat bai, eta gero berak gehitu ziten bere gauzak. Ba, esko sondo jotzute bian nahi horiek, Bai, Julen eta aiande etxe behio jaztuko, bainatekin ezagutzen dituko, beraz ez dugu zehazten. Eta gero xaken orain, taldekide berriak ere badituzu? Usue, hola ziregin, hola gitarra akustikoan eta kantuz. Bai? Eta Paul Couvreur, bera gitarra elektrikoan eta mandolinan. Eta pianoan ere? Pianoan ez da nor. Ez da nor? Ez. Konfunditzen ari zagoan bloineko piano jolearekin. Bai. Nola ditzen da bakatu? Katine. Hori, uste nuen xaken kontzertu, eske nire daukat balio duteko kontzertua pixka bat, bloinekoa eta xakena ditut nahaztuta. Dituen zerbezta guztien gatik izango da. Baina, bueno. Ze ongi. Eta gero, aipatu dezakegu ere, bloin ere, kriston talde puskada ere, nahi baduzu taldea aipatu ere zintzuk zeraten? Bai, bloin, oazten fiti aipatu dugu, Maia Iribarnetabiak sortu ginoen Bainolet filma. Bai. Eta filma hortako soinu banda ere sortu ginoen. Ez eta kantu batzu gehitu, baina soinu banda gehien bat gokidatzi ginoen. Eta atera ginoen 10 kantuko disko bat, eta hortarako bloin taldea sortu ginoen. Azken finan, proiektu berdina zen, baina gu ere joan gira zehazten aintzinatzen zen behar, ezen jola planifikatua. Nahi ginen zerbait musikala, nahi ginen zerbait bideoarekin, filma, eta beraz mugimendu hortan sortu da bloin, sobra konkretu gabe nola ere, egean, kantoak idatzitugu askifite, kaleratu, eta Bainolet filma 2023an presentatu dugu urte batez, eta gero zuzenean bloin musikatalearekin hasi gira, eta gehitu dira taldean, deia grabatu ginuen Nikola Armendaritz eta Aian etxe behirekin, diskoa, eta gehitu dira Paul Couvreur, xaken ari dena ere, eta Katinira Zabal pianoan. Hori da. Bai, baduzu bloinekin zerbait berria egiteko asmoa edo? Bai. Eta xakekin ere, zerbait berria egiteko asmoa? Bai, ikusiko. Ea zein gaientzen den bata bestaren gainean? Bai. Eskat, kusiko bai. Ona, hori beti gauzak egiteko greina dukitzea ondo dago.
Eta, bueno, ez dakit, aipatu dugun, bai, orain komposizio aldetik gauzak bukatuak erabati dizkizuela taldeari, eta letrak idazteko garaian bura uste asko ukitzen dituzu, edo? Bai, eniz, hautsarekin bezala, eniz kantari izan ditzen, eniz idazle lanetan lasai, zen dugu. Eta ez dut hori hartzen hola plazerekin, eta zer idatziko dugu gaur gehiago. Zaila da. Bai, zaila zata, eta egiten adut zerbait, eta gero emanen dut bizpairu egun hortan konzentraturik, eta azken finan hitz bat aldatuko da, eta hola, komplikatu zata. Bai, idaztea baina zailagoa da konforme geratzea, idatzitakoarekin, nik uste. Bai. Xaken disko horren kasuan, kostatzen zizatan, eta gero tonoa atseman dut nuntik mintzatu nahi nuen, eta hori atseman ez gero jo erretxa izan da. Bai, eta oso polita ditu, Xakek. Nerezako horren aipatu dizuan bezala oso misteriotsuak dira, ez dut horretik aletzen dizute inbeste kantui buruz. Baina gian bai lortu dezula horako. Eta bueno, baita ere bloinekin ere baduzu, eta baduzu ere pixka bat, bueno, baino lehen oso aurren ikuspuntutik ikusitako filma bada, kontatutako filma bada, eta nik uste zure musikan, eta bai bloinen musikan badagoela horrelako haurtzarotik edo begi garbiekin edo begiratze bat, eta errealismo magiko horretatik anadiz, hitz egiten dena mustruei buruz, edo lako gauzak, iruditzen zait oso mundutxo bat badagoela hor, ez dakit. Eta Xaken diskoan nik uste badagoela, igual nire interpretazioa da, guztiz okerra, baina nik uste baduzuela hortikan. Eta musikak ere laguntzen du. Oso musika, ez dakit, ez da ohikoa ez da txarra, baina entzuten denetik aratago badago. Eta pixkat magikoa bai esango nuke dela. Baina, bueno, adibidez, bloinekin egiten dezutenean zuk eta maiak zuzeneko eta kalimbarekin eta horrelako ambiente horiek sortzea eta oso politak izaten dira. Bai. Zakitu, nahi bat zuzuk itzegin, Bai, ez dakit txora zehan. Bai, bueno, galdera gaitzen daiteke adien, hori ea bilatua dagoen edo suposatzen bezala horrela ateratzen zaizuen edo... Bai, janozu musikarena, giroarena edo... Bai, edo musika estiloa edo baduzue oso berezkoa eta hori ea nahita eginda dagoen zerbait den edo... Ustez, erreferentzia kontu bat da eta pentsu denak ari gira noizbait erreferentzia batzun kopiatzen edo urbildu nahian entzun dugun zerbaitetik eta gure kasuan ere... Bai, galdetuko nizuke referentziai buruz, zeintzuk edo dituzuen edo? Bloin idazteko tenorian, lehenago ere, maiarekin aman komunea pentsot ukan ditugula Bjork, kantari islandesak, eta baita ere Zodo musika taldea, horiek frantses bat eta franko-suediak bat, super famatua izan ziren Frantzian, eta bi referentzia horietaik pentsotan hitzetan dugula. Eta gero beste lekoa initzetaik ere musika errikoietik edo beste... Gero egia da, bloinen proiektuko musika oso ezberdina dela kanta bestearen gandik eta horrela, baina Xaken bai antzekoagoa edo lortuza, kompaktuagoa asuntua. Bai. Eta Xaken referentziak Jantirzen? Fixi, sen ustez, momentu batez, marinen batela grabatu, retzina 2008ko udan galdinazun laguntzak grabatzeko... Azkenean ezin izan genuen, bai. Momentu hortan folkean, eta bego jegun ere ustat, gehien maite nuna Euskal Herrian bazuzinen, eta konfidentzia. Gerek asko. Ez dakit, eske... Oso berezia da azken hemen jende asko etorri da, eta musika hain da sinpleako milartea, baina hain da ere komplikatua, eta oso aldaera pila daude, horrek argitzen hau. Usaiak? Bueno, hemen Usaiak, hartu gitarra, baina aipatuko lehen izu horrekin egon naiz komentatzen, berak esan nik Usaiak usten dut zela usaitzen den hori,
Baina badirudi ez dela hori, baizik eta usaiako ohiturak direla, euskeraz eta hortik jotzen du. Bai, enon sobera pentsatu hori... Nik gehiago pentsatu bai. Batzutan, neguan, ez dut orena aldatzen. Batzutan, neguan, eniz etxerat itzultzen. Usaiak dira, mamuak dira, leku guzietan agertzen. Usaiak dira, jendeak dira, tabean iz pasaditen. Zendako ditugu hain ezagunak, haiek ez bagituzte ezautzen. Batzutan, neguan, enizoetik altxatzen. Batzutan, inguruan, eniz gehiago galtzen. Usaiak dira, kanpoan dira, usaiak dira, ateari jotzen. Usaiak gira, bata besten ondoan eta elkarri azkarki lotzen. Usaiak dira, mamuak dira, leku guzietan agertzen. Usaiak dira, jendeak dira, tabean iz pasaditen. Usaiak dira, kanpoan dira, usaiak dira, ateari jotzen. Usaiak gira, bata besten ondoan eta elkarri azkarki lotzen. Hain ezagunak, baina haiek ez gituzte ezautzen. Ni, gitarra jolen izenean, badukat beti eiteten galdera bat, gitarra jolei. Zein da gitarra hartzerakoan jotzen dezun lehenengo akordea edo? Oituraz edo ez dakit. Ez dakit bat, Ez dakizu akorderik? Bai, ez dakit zein den. Bueno, lehenengo kurritzen zaizuna edo... Mi bat, pentsut, mi menor bat. Mi menor bat. Vale. Edo hori ere luzaz. Kale batez luzaz ere hori, ez dakit lako zegoet. Artu eta hori... Ustot hori usu. Bai. Hori banen lehen... Ez zintzen akorde normal bat izan, lasai. Hori ere mi bat da edo ez? Ez hori la bat. La, bueno, ziko dugu lan, vale. Bikain, bai, hasta hori, horrekin jani, eman. Vale, eta... Etorkizunaz galetu nahiko nizuke? Ze asmo dituzun edo... Ez dakit sobra nik ere.
Egia ezan, hor momentuz musika kontuetan hori biltzen gira bilaka dantza kolektiboaren bezperan piezarekin itzultzen gira momentu honetan, eta alduden urtean ere pixka bat. Elirale dantza konpainiarekin ere badugu pieza bat ateratzekoa, txioka, eta gero xakekin, blonekin ikusiko zertara eta behan girean, frigorekin, eta hola. Baduzue kontzerturik edo, bueno, dantzarekin eta hori esan dezu, 2027ko maiatzera arte daukazula? Bai. Bueno, bestela ere xakekin edo baduzu kontzerturik edo? Xakekin bai, ezakit sai hori noiz aterako den, baina... Ez importa, seguro berando aterako dela, baina esan dezakit. Eldu den larumatean ari gira zugera mordin, Bale. korrika kulturalakari, eta ondotik martxoaren 27an aritzeko gira Ondajoko gaztetxean, eta 28an Sopelan, kak musikataldearekin. Xak eta kak. Bai, Vale. Zazkeleko lehengo kideak. Bai. Hori guri gertatzen egun bizaldi taldea daukagula eta pare bat aliz jodegu bi balarekin. Claro, bizaldi bi balarekin, kuston grazi tensiona antolatzaileari. Nik uste kasu honetan zak eta kak eta horti dijoala, baina bueno. Ze ona. Ez dakit, igual zozketa egingo dugu makoki. Bai? Bueno, hemen ohitura daukagu, ez dugu kontatu, hasieran igual zuei esan dizuet, baina zenbakitxo bat daukazue sarreran, atera zuen sarrera. Bai, baina badu zenbakia hor ere, bai. Orduan, Paskalek bi zenbaki aterako ditu, normalean musikariaren diskoa eramaten dezu opari, baina Paskalek ez ditu ekarri, orduan, bueno, nire disko mango dizu. Baina lasai, disko bat zor dizue horrela Paskalek, urrengo kontzertuan. Ere bai ondo dago zure diska. Bueno, ez da konparazio. Zuzu esan. Nik jametzat. Bueno, markatuta, ez esan, tokatzen zaionak, diskoa eramateaz gain, trukean, galdera bat egin beharko du, bai edo bai. Lehena, 15. Oiek, zuk? Eta, esan bigarrena Eta bigarrena, 36. Bueno, hori berengo dugu, berengo magosta. 36. Bueno, ez dela bezala. Hori da, bikai. Ondorezu, esetu gazta. Kaixo, Pascal. Ze ekarpen egite duzu bakarrik jotzea edo taldea, zein da aldea edo ze balio erantzi baten duzu batak edo estek edo? Nik nahiago dut izan besteekin lan, taldean aritu. Gero egia urteak pasaber eskertzen dutela volumen gutxirekin aritzea. Eta hori eskertzen dut horren bakarkaren izalarik, justo gitarra eta hautsaren volumena okaitea edo eta hori da. Bakarka maite dut oktarako, gero nahiago dut izan lagunekin taldean eta. Gauz. Edo zein galdera, ez tezkatu. Bai, buratu zait. Etzea sentitzen idazle, etzea sentitzen kantari, orduan, hau, impostore sindromea da, edo Bai, ez dakit, berdin. musikaz bizitzea. Bai, ni gitarrista senditzen niz, eta gitarra niz lasai senditzen. Gero, bai, beste instrumentoetan bibolinan, saxofoian, edo beste gauzetan, biskat, hola, ibiltzen niz, eta berdina hotxa eta hitzekilan, entzatzen niz lantzen eta intzinatzen gauza horretan, baina beti ez ditut konfiantzazko espazioak horiek. Tetxo batzu bari da hortan ba? Bai, pentsut ikasten dela eta gauza batzu oartu gabere bagneratzen direla urteak pasaber. Baina alere ez da egun batez genotan, jazta, kantarian iz. Ez da hori gertatuko da, baina edo hitzekinan gauza berdina, baina bai, ez da gitzen gehiago horik. Bueno, oso ondo. Urrengo kantuarekin nahi batzuk jarretuko dugu? Bai. Etxea? Bai.
Etxean iziela sartu ginen, etxe hartan. Zure jarraitzapenekin eraiki zinuenean. Lotxa izahak xapinetan, mustroak artetan jostatzen, oe azpian. Kanta intentxo hau, oso polita. Bueno, nire zu aipatu kanta bestela jarretuko dugu? Bai, kanta hori joan diren pertsonetaz mintzo da, eta nonbait beti hor direla, eta beti keinu iten daukutela, eta beti gure bizitzan jabatzen ditugula gurekin. Bai, abesten dezunan kanta hau eta beste guztiekin ere, baina sentitzen dezula esaten dezun guztia, eta gero ere, ez bira, lehen aipatu duten realismo magikoarena hori, mustroak hartetan jolasten azpian, edo xaguak horroia, gurra jaten, eta hori oso polita da. Bueno, ez dakit gaur oso inspiratuan nagoen elkarrezketa egiteko, baina, bueno, gauzatxo bat ikatzen nagoen, sareak. Bueno, benik eta ben guk marruma kulturala bezala baitugu sareak gure gauzak jartzeko, eta hori ezagutarazteko, gomendatzen dizuet hemen zaudeten guztiei Telegram aplikazioa bali madukazue, badago bertan kanal bat, non igotzen ditugun bertako, Telegramen marruma kulturalak bilatu, eta baduzu hor bai hitzaldiak edo kontzertu akustikoak edo.
Agenda nahi baduzu ikusi, hor dakazue. Ondoren Instagram eta gauza horiek, eta besterik gabe, marrumakulturalak.eus, marruma.eus, ez dakit. Interneten bilatu, bestela, baitu gure sareak, baina, Paskalen kasuan, badakit Instagrama irekizten nuela xaken sareak eramateko, baina zuzea pertsona bat ez daukan adibidez smartphonea, oso kuriosoa da. Eta, nola bizi dezun beti galetzen dira galdera hauek, baina nola bizi duzuzuk konektatua egotea, sarea eta... Instagramen zen izniak duratzen gure taldeko usue da arduratzen batez ere, eta alian dere pixka bat. Blonekin nukan ginoen Instagram, eta hor konturatu nintzen musikan aritzeko galde batzu hortik etortzen zirela. Beraz, pixkat elbide bat bezala zela, edo kontaktatzeko manera bat, beraz, xakekin dudatu nuen, eta hori egin ginoen, nire jeskiaren ez dondiko behatzen Instagrama, eta gero nik eta astapenean beldur nuen engantzatuak gelditzea edo pixkat beste guzia bezala, eta azken finan ez zata bat interesatzen. Izan ez bizpero aldiz, eniz hortan... Zalea ez? Ez, eniz bat ez zalea. Ez zata eduritzen zerbait utxe egiten dutanik. Hori da, kontua erabilpena, azkenean hor dago, tresna, eta erabiltzea eraiteke ondo edo gaizki. Kontua bai egia da ere sare soziala dela diseinatuak, gero eta gehiago erabili engantzatzeko eta hori, baina, eta nola bizizera WhatsApp eduki gabe, adibidez? Mailekin lanaren izan tope, baina etxean ez dut txarerik, beraz, etxera behar zu deitu, etxera dut beste telefono bat enekin mitzatzeko. Etxeko telefona daukazu? Nola da posible hori, nola dauka etxeko telefona? Gaur egun ezak ainor? Eta gero beste izan mailekin askizo jotzen izoroak kasu maite dut mail guziak erantzutea, gauzakuntza egitea eta... ongi. Eta, norbaitek nahiko balu kontzerturen batean deitu edo xakeri adibidez, nora edatzi beharko luke? Barima du nire kontaktua deitu, edo bestenez gure taldekide baten kontaktua deitu, eta beste gizan Instagramen bidez, edo beste gizan idatzi Pascal, paskal.igi@hotmail.fr. Bekain, hori. Hortxe guztan dugu norbaitek nahiko balu xaken kontzertua gehiago ikusi, hor dago aukera. Eta, bukatzeko hitz batzuk edo bota nahi badituzu? Mileskar, gomitapena luzaturik, unat. Eta... Bai? Urteak egia da. Bai. Eta hori plazko bat, hemen. Eta bukatzeko bainatia ipatu dakat bere bertxo batekin bukatzea. Nik egindako beste kanta baten bertxo batekin, bai. Anton Asia Jausegipiauen kantuarekin, eta hori bainat, kantatuko dago. Bai. Mila esker etortzeagatik eta beste bat arte. Mentxengo zaituztegu. Behiro senditzen zaitut Antoan nahasia Nora ezean zabiltza Antoan nahasia Gizarte honetan inok Ez omen da hartzen Benetain oinarrizkoa dena ez dela ikusten Bideo game kultura honetan Ortopedia nagusitu da Sentimendu protesikoak Mundu autista honetan senditzen zaitut Antoan nahasia Nora ezean zabiltza Antoan nahasia Gizarte honetan inor
ez omen da hartzen, benetan oinarrizkoa dena ez dela ikusten. Kaleak utxik, jendea utxik, baldaukagun guztionen beharrik, sarean gaude, konektaturik, interneten bidez mundua salbatzen. Berriro sentitzen zaitut, Antoa nahasia, nora ezean zabiltza, Antoa nahasia, gizarte honetan inor, ez ote dago hartzen, benetan oinarrizkoa dena ez dela ikusten. Benetan oinarrizkoa dena ez dela ikusten. Benetan oinarrizkoa dena ez dela ikusten. Barru kulturalak.